plazaratu nahi izan dugun gai izan da kontrabandua, gure baiaran, batez ere, Bidasoako baiaran, frankismo garaian hain indartsu egon duzen kontrabandua. Haunistan kontrabandua hitza ditzen dugu, gaur egungo gaztik, eta beti relazionatzen dugu tabakokin, drogakin, eta gelditzen da plano hortan, ez? Eta etzen ala, gure garaitan, ez? Gure arbasu, gure biratautxi, gure intzuten kontrabandua, zen kafia, tabako eta baitere, minon, puntilla, fabriketako piezak, orduan, bizkot, bertze kontrabandun alderdi hori aterin egin nun, argira, eta jendik ere ikustea zeiten zuten, ez? Orduan hori alde batetik, bertzetik emakumin papera kontrabandun landu nahi izan dugu ginen, interesgarria ditu zitzaiten, ez? Nik 19 urte nituen orduan, eta ez behin ez haitu emakumik kontrabandun nahi zirela, eta nola posible, gaur egungo generazioak hau ez jakitea. Orduan, pixkot hori landu izan dugu, erozkenik euskal kultura eta euskal mitologiari ere, keino txiki batin, hain garai gogor horietan, monotonia, gogortasun, posgerra garai horietan, nola baitere irtenbide bat edo argitasun bat eman nahi izan du diogu protagonistari, lamiaren figurakin, ze bai lehen eta bai guain, gizakik ezin dugu bizi fantasiari gabe, beti behar dugu, imaginatu, beti behar dugu, ez? Gauzak lehitu ikusi pelikulak, ze, badugu behar bat gizakik gure realitatetik atetzeko. Pixkot 3 elementoiek elkartu dugu filman.